Gaur abenduak 3 Euskararen eguna da eta kanpotik etorritako debagoiendarrekin elkartu gara euran historia ezauketako asmoz. Noiz etorri ziren Euskal Herrira, Euskararekin ze harreman eduki dauen eta bestelako gaixez jardungo dugu. Lehenengo hitzordua hemen, Bergaran. Asmamau Barruso, Etiopian jaiotako bergararra. Konta iguzu apurtxo bat zure historia, noiz etorri zinen Euskal Herrira, zelakoak izan ziren Euskararekin izan zenituen lehenengo harremanak, konta iguzu apurtxo bat? Bale, asmamo naiz, Bergaran bizi naiz, baina etorri nintzen 2015an Euskal Herrira, eta etorri nintzen nire hemengo aitzarekin, nire aitza adoptatu ninduen, eta gero ona etorri nintzen. Hemen 8 urterekin etorri zinen, eta 10 urte dira, ez? Bai, 10 urte. Euskeraz ikasteko urte mordua eduki dituzu. Bai, eta pixkanaka gauzak zuzentzen eta nintzen eta pozik. Bergara itxi zinenean, noski, euskeraz ez dakitzun, erderaz bazekitzun, ingeles ez moldatzen zinean, zela zian lehenengo hartu eman horreik? Hasieran berba egiten ginuan, etxian egiten genuen, ingelesez. Nire etxarekin zera hareman auki genuen, ingelesez. Han berez, bigarren hizkuntza moduan, ofizialki da ingelesez. Orduan, 4 hilabete berba nintzen aitzarekin berba egiten genuen ingelesez. Eta gero 4 hilabete pasau eta gero laga egin nuen, euskeraz hasteko. Hor dau zeure bitxikeritako bat, ez? Asko kaso erderaz ikasiko behin lehenengo, baina zuzeu euskaltegira fan eta euskeraz ikasten hasi zinen. Hori da, aitza esan zidan, batez ere bere ama, nire amama, zekien ingelesez. Orduan bere familiak, gure inguruakoak, gazteak dakizkite pixka bat, baina beste guztiak ez dakite. Orduan esan zidan, lehen hasteko euskeraz. Orduan hasi nintzen alegina. Noiz hasi zinen, hona iritsi eta zenbatera? Eta samurra izan zen edo asko esaten dugu euskara ikastia oso zaila dela eta holakoak entzuten? Berez, entzuten eban oso zaila dela euskeraz. Eta jende asko komentatzen zidaten, hasteko hobe dela erderaz. Baina nik esan nien, nik ezin dut erderaz hasi, ze ni daukat nire gurasoak. Eta nire gurasoen hizkuntza ofiziala, uren hizkuntza dela ez dela erderaz, dela euskeraz. Orduan, nire komeni zait euskeraz ikastia, orduan hor hasi nintzen. Eta euskaltegin hasi nintzen, etorri eta hortik 2 astera, 3 astera hasi nintzen. Eta zelako izan zen? Samurre ikasi zeben edo koste intzatzun lehenengo hilabete horreik? Egia esan da, gogorra esan zen. Ze berez nik ez dakit idazten eta erakurtzen, batez ere ematen zidaten etxoko lana, eta klasean lanak egiteko eta edazteko eta hori super gaizki pasau nintzen, azteneki helako. Baina, dana pasau da. Hitz egiten baina, gaur egun oso ondo egiten duzu, eta bere garaixean nahiko samurre edo ikasi zen, ala? Berba egiten azkar ikasi neban. Zaila urte bete pasau eta gero, eskerrak nire amamari be, egia izan da, juten nintzen egunero amaman etxera bazkaltzera. Orduan amamarekin klasetik boltan, egiten ginuan euskeraz praktikatzen. Orduan hor soltau nintzen pixka bat, eta urte beta pasau eta gero hasi nintzen ondo berba egiten. Bergaran laguntaldia eukitiak eta laguntaldiak euskeraz ikia pentsaien dut lagunduko eubela, ez? Euskeraz ikastera. Noski baietz, hor arrazoia okazu, nik nire lengozina dauka kuadrilla bat. Orduan bera
esan zidan nahi bauzu, gerturatu gurekin eta hola ikasiko duzu azkarrago. Eta egia esan da, geneukagun lokala, eta alkilauta lokalean egoten ginean euskeraz berbaiten. Eta hor oso ondo pasa honetzen. Bergaran jentiak ezagutzen zaitu, aki euskeraz hitz egiten duzula, baina hiriburuetara eta joaten zarenean zure lehenengo hitza euskeraz izaten da, jentiak zela erantzuten da, espero izaten da, edo zelako izaten da? Hori, egia esan da Bergaran ezaguna naiz eta kuarria haukat. Orduan gertatzen dana kanpora joeten nintzenean, ez nekielako orderaz, tabernara sartzen nahi zenean, eskatzen dut euskeraz. Orduan jendeari iruditzen zaio, nabiela de broma. Orduan nik esaten nien, ez nabiela de broma, benetan hori da. Daki dana da kanpoko hezkuntza euskeraz dela. Orduan ez idaten sinisten. Akordatzen naiz, ben taberna zalea, berez bera euskalduna zan, eta hasieran bera niri erderaz egin zeban eta esan nion. Mesedez, alba hauzu hasieran edo zein jendearekin saiatu euskeraz berba egiten, eta gero ikusten hauzu ez dakiela aldatu erderaz berba egiten, baina hasieran hobeto egitea euskeraz. Sarreran aipatu dut, gaur abenduaren 3 euskararen eguna dala, pentsatzen dut, zube kontziente izango zarela eta garrantzi emongo zatzula, ez? Euskara moduko hizkuntza batei dakon garrantzi emuten eta hitz egitea zelako garrantzitsua da, ezta? Bai, oso garrantzitsua da, berez Euskal Herria ez da erderaz moduan zabala. Orduan guk, berez guk egin behar dugu alegina. Eta batez ere dakigunak danoi berdina egin behar dugu. Eta batez ere hasieran pixka bat saiatu eta gero ikusten bauzu ez dakiela aldatu. Baina hori nik beti egiten dut, edozein pertsonarekin. Bigarren hitzordua oinati nindugu Laura Iramategi. Kaixo, Laura. Kaixo. Kontatu zure historia apur bat. Noiz etorri zinen Euskal Herrira, zergatik, konta iguzu apurtxo bat? Ni etorri nintzen 4 urte. Duela 4 urte, ez? Bai, eta ni Perukoa naiz. Baina orain oinatin bizi naiz. Oinatira etorri nintzen Euskal Herriko Unibertsitatean master bat egitera, eta nire bikotekidea oinatiarra delako. Nolako izan zen euskararekin zure lehenengo harremanak? Oinatira iritsi eta euskaltegian hasi zinean, ikusi zenuen hemen mundu guztiak euskaraz hitz egiten zuela eta horregatik euskaltegira joatera erabaki zenuen, nola izan zen? Bai, a nada que llegué, creo que a la semana me matriculé en el Euskal. Iritsi eta astebetera eman nuen izena euskaltegian. Aurretik Euskal Herriaren inguruko ikerketa bat egin gura izan nuen eta ulertu nuen euskarak garrantzi handia duela hemen. A1 maila egin nuen euskaltegian eta barnetegian ere egon nintzen. Básicamente empecé a la semana y hice todo el A1 en el euskaltegi eta gero urte barnetegi egiten. Eta nolako izan da euskara ikastea? Zaila egin zaizu idazten ikastea, hitz egiten ikastea, ez zaizu zaila egin eta nahiko erraza iruditu zaizu, nolako izan da? Baina, ez da erraza, praktikatzen behar du. Es importante también, creo, el entorno, que te ayuda a... Garrantzitsua da inguruak laguntzea euskara ikasteko orduan. Apur bat zaila izan da ikastea, baina gertukoen laguntza izan dut euskara ikasten eta ulertzen jarraitzeko orduan. Sí, ha sido como que un poco difícil, pero el entorno te ayuda un montón a seguir practicando euskera y entendiendo y aprendiendo y todo eso. Zuk egunean zehar lanean bikotearekin lagunekin euskeraz hitz egiten duzu edo saiatzen zara behintzat? Bai, prácticamente erdi eta erdi.
Lanean, bai, da, nire lanean da Antzuolan. Antzuolan egiten duzu lan. Bai, eta, claro, Antzuola también siendo un pueblo oso txiki, es como que muy euskalduna. Antzuola herri txikia izanik oso herri euskalduna da. Horrek laguntzen du euskararekin lotuta egoten. Hemen, Oñatin, lagunekin harremantzeko ere euskaraz hitz egin behar izaten dut. Tienes que pues, hacer las arremanas también y para las personas son muy importantes los de acá, ¿no? Bai. Ez dakitzuk Perun bizi zinenean, baina Euskal Herrian, Euskara, eta Espainian Euskara hizkuntza gutxitu bat izanik Euskal Herrian garrantzia handia dauka euskaraz hitz egiteak. Ez dakit zuk Perun hitz egiten zenuen erderaz den beste hizkuntzaren baten ezagutzen duzun eta nolako garrantzia duen hizkuntza euskara bezalako hizkuntza bat hitz egiteak. Bai, en Perú tenemos también muchas lenguas, no solamente el castellano, ¿no? Tenemos lenguas originarias, que es el quechua, aymara, luego el ahuajún en la parte de la Amazonía. Perun ez dugu soilik erdaraz hitz egiten, hizkuntza asko ditugu, hala nola kitzua edo aimara. Hortik ulertzen dut hizkuntza gutxituen borrokak duen garrantzia. Euskal Herriko kultura eta identitatea babestea oso garrantzitsua da. Alde horretatik ulertzen dut euskararen alde egiten den guztia eta niri ere tokatzen zait ikasten jarraitzea. Siga trabajando en todas estas cuestiones del idioma eta bai, por eso pues estoy muy a favor también de esto y me toca aprender acá.